irudiak grabatzeko erabiliko dugun argi kantitateak bere biziko garrantzia dauka. Argi gehiegi erabiltzen badugu, irudia erre egingo zaigu, eta gutxiegi erabilizkero, ilun aterako zaigu. Irudirako nahi dugun argi kantitatea lortzeko diafragma erabiliko dugu. Diafragma, objektiboaren barruan dagoen mekanismo bat da, gain jartzen diren laminatxoz osatua, odibarrua isteko naiz irekitzeko erabiltzen da. Horrela, diafragma irekiz naiz itxiz, argiaren sarrera kontrola dezakegu. F letrak eta foku distantzia zati irekiduraren diametroa eragiketaren emaitzak adierazten dute diafragmaren neurria. Orain, kalkulu matematiko bat egingo dugu objektiboen xeetasunak ezagutzeko. Zirkulu baten diametroa erdira murrizten badugu, zirkulu horren azalera laurdenera murriztu dela ikusiko dugu. Demagun, zirkuluak hogei zentimetroko diametroa duela. Zirkuluaren azalera kalkulatzeko, pi bider erre karratura egin behar dugunez, irureun eta amalau karratuko azalera izango du. Diametroa erdira murrizten badugu, amar sentimetroko diametroa izango dugu. Beraz, pi bider erre karratura eragiketa eginezkero, iruro geita amazortzi, koma bost, karratuko azalera izango dugu. Hau da, aurreko zirkuluaren azaleraren laurdena. Hortaz, Esan dezakegu, diafragmaren neurria irekitzeko ematen dugun urrats bakoitzeko, haren irekidura erdira murrizten dela. Isteko ematen dugun urrats bakoitzeko ordea, bikoiztu egiten dugu. Objektiboari eraginez, hause ikusten dugu. Diafragmaren irekidura handiena, F zenbaki txikienari dagokio. Aldiz, irekidura txikiena F zenbaki haundienari. Diafragmaren irekidura objektiboan daukagun ustai bati eraginez finkatzen dugu. Bertan dauzkagu F zenbakiak txikienetik haundienera. Bideokamerek diafragma automatikoki erabiltzeko aukera ere eskaintzen dute. Horretarako, dagokion botoia sakatu baino ez dugu egin behar. Objektiboaren irekidura ongi zehazteak Euskarri sentikorrean eratuko den irudiaren distira kontrolatzen lagunduko digu. Ondorioz, irudia erreproduzitzerakoan gogoko tonuak lortu ahal izango ditugu. Grabatutako irudiaren ikuseremuaren sakonerari ere eragiten dio diafragmaren irekidurak. Horregatik, grabatzera goazenean beti izango ditugu bi aukera grabatu nahi dugun eszenak islatzen duen argiari egokitu objektiboaren irekidura eta ematen digun ikuseremuaren sakonera onartu edo nahi dugun ikuseremuaren sakoneraren arabera F zenbakia aukeratu eta eszenako argi kantitatea mugatu ekintza behar bezala grabatzeko irudian garbi agertzen den ezzenako alderdiari esaten zaio ikus ere muaren sakonera. Ikus ere muaren sakonera ez da luzatzen neurri berdinean fokatutako subjektuaren aurre aldera eta atze aldera. Aurre aldera gutxi gora behera eren bat luzatzen da. Atze aldera berriz, bi eren. Horrezaz gain ikus eremuaren sakonera iru faktoreren araberakoa da. Objektiboaren foku distantziaren araberakoa, erabiltzen ari garen diafragmaren araberakoa, eta objektiboaren eta fokatutako gunearen arteko distantziaren araberakoa. Badakigu, irekidura handiari, F zenbaki txikia, eta ikus ere muaren sakonera laburra dagozkiola. Aldiz, irekidura txikiari, F zenbaki handia eta ikus ere muaren sakonera luzea. Izan ere, diafragma iztean, argiaren bidea estutu egiten da, eta ondorioz, irudiko ere mugarbia edo fokatua areagotu egiten da. Fokaturiko elementuaren eta bideokameraren arteko distantziak ikus ere muaren sakoneran eragiten duela ere esan dugu. Kuadro barruan bi pertsona kokatzen baditugu, bata bideokameratik gertu eta beste aurrutiago, eta gertukoa lehenengo eta urrutikoa gero fokatzen ditugunean, urrutien dagoena fokatzean garbi ikusten da ikus ere muaren sakonera haunditu egiten dela nabarmen. Definizioak zera dion. Objektiboaren fokatzeko ustaia infinitoan jarrita dagoenean, objektiboaren eta fokaturik dagoen lehen gune aratzaren arteko distantzia da distantzia hiperfokala. Ba. Handik atzera guztia garbi edo fokaturik ikusten da. Esaterako Diafragma irekidura F sortzian eta fokatzeko ustaia infinituan jarrita, gertuen dagoen gune haratza, iru metrora badago, distantzia hiperfokala iru metrokoa dela esango dugu. Orain, objektiboaz gune haratz hori fokatzen badugu, ikus ere muaren sakonera gune haratza baino metro bat aurretik asita infinituraino edatuko zaigu ikus ere muaren sakonera hori da erabilitako objektiboaren eta diafragma irekidurarekin lor daitekeen haundiena. Objektiboa zeharkatu eta bideokameraren sentsorera iristen den argi kantitateari deritzo esposizioa. Irudi batek esposizio egokia izango du baldin eta erantzi nahi izan diogun tonu gama garbi erreproduzitzen badu. Esposizioa diafragmaren irekiduraren eta obturadorearen lastertasunaren araberakoa da. Gogoratu, diafragma gain jartzen diren laminatxoz osatua dagoen mekanismoa da. Mekanismo horren bitartez, grabatu nahi dugun irudiak islatzen dituen argi izpiei bidea ireki edo itxi egin diezaiek egu. Bideokamerak esposizio denbora erregulatzeko daukan mekanismoa edo gailua da obturadorea. Bideokamerek lastertasun aldakorreko obturadore elektronikoak izaten dituzte. Aipatu mekanismoa beharrezkoa da, esaterako, Ordenagailu baten pantaila grabatu nahi baldin badugu. Bertan agertzen diren lerro horizontalak ezabatzeko aukera ematen baitu. Irudiaren garbitasuna hobetzeko ere balio du, batik bat, azkar mugitzen den norbait edo zerbait grabatzeko. Horretarako, obturadorearen lastertasuna haunditu baino ez dugu egin behar. grabatzen ari garenean, alboan, monitore bat baldin badugu, esposizioa zehatzago doi dezakegu. Bertan ikusi ahal izango dugu, diafragma irekitzen badugu, gune itzaltzuetan nabardura gehiago antzematen dela, eta irudiko tonu argiek esposizio larregi izaten ari direla, irudia erretzen hasia dela, alegia. Aldiz, diafragma isten badugu, gune argiak aratzago agertuko dira eta gune itzaltsuak gero eta ilunago. Irudiak beltzera egiten du. Hori horrela gertatzen da, bideokamera bakoitzak tonu multzo mugatu bat baino ezin duelako erreproduzitu modu zehatzean.